Haupa, ia zer eskatzen diguten ariketan honetan. Begira, diseinatu beharko ditugu bi zirkuito. Lehendabiziko honek ditu lau sarrera eta hauxe esaten digute. Lau sarrera hauek eman behar dituzte 16 kombinazio ezberdinak. Ez da, orduen, ese bat irteera aktibatu behar da, hemengo kombinazioa baldin bada BCD. BCD badakizue dela 0tik 9ra. Ja, 10retik 15ra ja ez dira zenbaki baliagarriak. Beraz, 10retik 15ra 0ra eta 0tik 9ra bat. Detektatzen duelako BCD baliagarria dela. Ese bi irteera antzeko zerbait, baina detektatu behar du hemengo 16 kombinazio horietatik zeintzuk diren BCD aiken. Badakizue hauek ere zenbatzen dutela 0tik 9ra, baina kombinazio ezberdinekin. Ese hiru berdina, baina aiken bostekin, eta azkenekoak ere detektatu behar du 16 kombinazio horietatik zeintzuk diren Johnson baliagarriak. Orduan, hau goratuko ez duzuenez, aiken bat, aiken bi, aiken bost eta BCD horiek, egin behar dugun lehendabiziko gauza da, hauek goratzea, hauek ondo marraztu, honen egia taula ondo egin, diseinatu zirkuito hau, eta gero beste hau pentsatu. Esaten dutela hause. Zirkuito honek eman beharko du. Z, aktibatu beharko du, hemen baldin badaude 3 edo 4 sarrera aktibatuta. Bi kode baino gehiago baldin badira baliagarriak, hau da 3 edo 4, hau jarri beharko da batera. Bestela, 0ra. Baina hori bigarren atalan hobeto pensatuko dugu. Orduan, esan dizudan bezala, egin behar dugun lehendabiziko gauza da, gogoratu BCD horiek, kodigo horiek zeintzuk diren, aiken bi eta aiken bost horiek. Orduan, begiratu. BCD zenbakiak, BCD zenbakiak zenbatzen dute 0tik 9ra. Jarriko ditut denak, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 zenbaki. Eta BCD normalak, edo BCD arruntak, edo binary code decimal, hausiek ziren 0tik 9ra dira baliagarriak. 4 bit erabiltzen dira, eta 0a zenbatzen da horrelaxe, edo kodifikatzen da horrelaxe, bata bat bezala, bia bi, dena jarriko ditute, zuek azkar pasatu dezakezue. 4 4, bost, 6 bezala, 7, 8, eta 9, eta hemen geratzen dira. Ja, 10retik aurrera ezan izango baliagarria. Ja, bat 0 zenbakia, hau ja ez da baliagarria BCD kombinazioan. BCD aiken, edo bai, aiken bi. Aiken bi. Hau, bakiztuen nola kodifikatzen da? 0tik 4ra, hau da, lehendabiziko bostak berdinak dira. Kodifikazio kode guztietan berdinak dira. 0, bat, bi, 3, eta 4. Vale. Eta bostetik aurrera, bostetik 9ra, azkeneko bosten baki horiek, kodifikatzen dira horrelaxe. Suposatzen da, lehendabiziko bit hau, lehendabiziko bit hori, bit honen pisua dela bi. Orduan, hemendik aurrera, hasten gea, hemen hau batera. Baina honen pisua da bi. Eta bost zenbakia lortzeko, igual hau argixo jarri dut horrelaxe, bost hori lortzeko, orain behar dute, hau baldin bada bi, urrengoa batera jartzen badut bi gehi lau 6, pasatzen naiz, hau 0, eta hau da, bi eta bat. Bat eta bat jarri beharko dut, hau ekiru izateko, eta bi horrekin bost izateko. 6 behar dugu, hau beti batera, bi eta lau hartzen badegu, bi eta lau 6, eta hauek 0ra. 7, bi gehi lau, gehi bat. Pisuak horrela direlako, bi, lau, bi eta bat. Bi eta lau 6 eta bat 7. Zortzia, pues bi gehi lau, 6 gehi bi, zortzi. Eta 9, bi gehi lau, 6 gehi bi, zortzi gehi bat 9. Hau da, aiken bi, ikusten duzen bezala. Hau zen orain, aiken bost. Hau oso antzekoa, baina lehendabiziko bit horren pisua izan behar da bost. Bale, lehendabiziko zenbakiak berdinak. 0a, bata, bia, irua, iru hori, ja, laua, eta bostetik aurrera, hau jartzen da batera, baina bere pisua da bost. Beraz, ez diogu gehiago batu beharko, hauen pisuak ez ditu batu beharko, hau bost izateko aiken bostean. 6, pues bost gehi bat. 6, bost gehi bi, 7, bost gehi bi gehi bat, iru, zortzi, eta bost gehi lau, 9. Hau dira aiken bosteko kodeak. Eta guazen orain, Johnson kodea zein den. Hau berezitua zen, Johnson. Zenbaki hauek
badirudi batak sartzen dira alde batetik, betetzen da batekin, eta gero desagertzen dira. Hau da, sekuentzia hauxe da, hasten geha zeroan, eta gero badirudi batak sartzen direla ezkerretik, adibidez, eskubitek igual ere, eta betetzen dela urras bakoitzan gero eta bat gehiago, badirudi, ja, bete dela, eta orain jarritzen dute eskuinera joaten, baina orain usten, horlaxe, 0, 0, bat, bat, 0, 0, 0, bat, eta ja hurrengoa 0, 0, 0 izango zenez, sekuentzia jarraitu zen horlaxe, hornuntzaino izango zen. 0tik zazpira, 8 zenbaki. Osa, Johnson kombinazioak hauexek, Aiken Bosch kombinazioak hauexen, Aiken bi hauexek, hau gogoratzeko bakarrik. Eta guk orain egin beharko duguna da, zirkuito honen egia taula. Hemendik sartu daiteke edozen kombinazio. Beraz, honen egia taula egin behar dut, bidatziko genituzke 16 kombinazio guztiak, hemen txuertan, bai, usten dando ez. Sarrerak, elau, iru, bi, eta bat. Vale, eta irteerak. Hasiko naiz S batekin, S bat BCD-arena delako, beti gustatzen zait S laurekin hastea, baina horrela egingo dut. S2, S3 eta S4. Eta pixka laguntzeko jarri behar ditu hemengo marratxo hauek horrelaxe. Horrelaxe. Eta horrelaxe. Venga, azkenak bai, egin dut. Eta txukunako jartzeko. Hemen ere, izen buru bai. Venga, vale. Esan bezala, ia, kombinazio guzti hauetatik zeintzuk daude hemen. Ba, begiratzazu, 0tik bederatzira. 0tik bederatzira dira BCD onak. Sartzen baldin bada, 10-etik 15-era, hau ez da izan behar BCD ona. Beraz, S bat aktibatu beharko da, batera, kombinazio, sarreako kombinazioa BCD ona baldin bada onutzaino. 10 sartzen bada, hau ez da BCD, esan beharko du S bat irteerak. Hau da, ariketa honek eskatzen duena. S bi irteera kasuan, Aiken bi behiratu beharko dugu. Orduen, 0tik laura, hau bat, eta bat. Bale, gero, onutzaino, begiratzazu kombinaziontaraino, ez dauka, ez dira baliagarriak. Hemen, hau ezin da sartu, 5 zenbaki hori sartzen bala, ez dagoen, beraz, ez da baliagarria, Aiken baliagarria ez da. Noraino, bat 0, bat batera. Onutzaino, bat 0, bat batera. Eta hortik aurrera, guzti hauek baliagarriak dira Aiken bi kodean. Gustazue, hauxe da, ariketa honek eskatzen duena. S2 horrelaxe diseinatzea. Sartzen baldin bada zenbaki hau, esateko BCD da, baina ez da Aiken bi. Ia, S3. S3 da Aiken Bosch. Hemendik 0tik laura, batera. Gero, noraino, 8raino. Ia, 8raino. 8garna ona da. 8garna onutzaino, bat 0-ra. Onutzaino, eta gero ja hortik aurrera ez dira baliagarriak. Hauxe. Eta Johnsonia, hau baliagarria da. 000, hauxe da. Hau, bai, hementxe dago. Hau ere bai. Hau ja ez, bat hori erdian dagoenez hemen ez daude batak erdian bainaz. Hau ez da, hau bai, hau izango zen hau baliagarria. Hau ere, bat hori erdian egonda, ez. Bat horiek erdian, ez. Horiek erdian, ere ez. Hau bai, 0 bat, hauxe. Hau ere, hau ez, hau ere ez, hau bai, bat 0 hemen, bat 0 hau ez, hau bai, bat 0 hemen, eta bat ere bai, hemen dagoela. Hauxe izango zen, zirkuito honen egia taula osoa. Hauxe diseinatu beharko dugu. Hemen isak ez daude, 0ak eman beharko dugu hauek ez daudenean, eta behin hau eginda pentsatuko dugu gero bigarren zirkuitua. Ados, orden, egin ditzagun hauen Karnov guztiak. Karri behar ditut, labaldagaiko Karnov hauek. Copy, V, eta ja. Ja, hemen jarri behar dut. Lau, hiru, bi, bat, eta hau lau aldiz egin behar dut, bai, lau aldiz, irtera guztientzat. Hortxe, ikusten da ez, nik uste dut. Venga, hau da S batentzat. S bat, S bi, S hiru eta S lau.
Ja, ez bat, sartu ditzagun, denak bat, denak bat, 0, 0, 0, 0, eta hauek 0, 0, 0, 0, 0. Beste denekoak, denak batak, ez bi, bat, 0, 0, 0, 0, 0, 0, bat, eta batak, bat. Hemen bat, 0, bat, 0, bat. Iru 0, 0, 0, 0, bat, 0, 0, 0, eta bat, 0, bat, 0, bat. Zer egin dut, Marko? Ez hiru nengoen sartzen, eta bat. Nastu naiz. Uste sartu dela ez lau. Markatu, venga, denak batak ez hiru, bat, 0, 0, 0, denak batak, bat, eta hemen bat, 0, 0, 0. Markatzazue, eta ez lau, orain. Bat, 0, bat, 0, 0, 0, bat, 0, 0, 0, 0, 0, 0, eta bat, 0, bat, 0, bat. Ederki, venga, hasi egitezen orain, karnofak edo multzoak egiten, ia, ikusi ezagun. Multzo handi hau, zortzikoa, hause zein da elau marra. Elau marra, eta beste hau ziklikoki hartzen badegu horrelaxe, hause izan berda, aldatzen ez dena da, hiru marra, hiru marra, eta ere ez da aldatzen bi marra. Bi marra. Ezta? Bai, orduen hemen txebertan, nago tokia, S bat, da, lau marra, gehi, hiru marra, bider, bi marra. Listo. Ia benzen mutxak ditu. Hauxe, hau izan berda, lau marra, hiru marra. Vale. Zer gehiago daukagu. Este hau, hauxe izan behar dugu, lau eta hiru. Lau, hiru, ia, hau hartu ezakegu horrelaxe edo horrelaxe. Ez du aixola, emaitza berdina atera bat zeiguta. Hemen aldatzen ez dena da, hiru, hiru eta bi hauek bi eta bat marrarekin. Beraz, ez bi, geratu behar zaigu, lau marra. Hiru marra, gehi lau, hiru, gehi, hau izango zen nor esklusiboa. Lau, nor esklusiboa hirurekin, horrelaxe, nahi batzu, interesatzen bazitzu, asuntua. Eta beste honera. Hiru marra, bi marra, bat marra. Listo, guazen hiru. Haiken bostekoa. Zer gomen, beste hau berriz. Bakizu zer? Hemen jarri bat dut zuzenean. Hiru, izan behar da. Lau marra. Hiru marra, gehi, gehi, hau dala, lau hiru marra, akatzoto bat egin dute bet. Barkatu. Hartu ezakegu ziklikoki, Marko. Hemen, zein da aldatzen ez dena hemen, hiru marra bakarrik. Begiratzen hemen hiru ateratzen badugu faktor komun, lau marra gehi lau, joango zen. Horregatik konturatu naiz. Baina, beraz, hiru marra. Hiru marra gehi, eta hemen hartu behar ditugu lau hauek. Hauek direla bi marra eta bat marra. Bi marra eta bat marra. Vale, eta guazen orain, laura. Laura hemen nahiko mutzu atera berdina. Bueno, ez da xola, zikuta aztugu marraztuko gero, Ja hemen laukoa ezin dugu hartu, ziklikoa ere ez, hauxe izango zen, blau, dala. Lau marra, hiru marra, lau marra. Hiru marra, ia marra horiek, txunagoak, eta bi marra. Aldatzen ez dena. Gehi, hartu ezagun bi hauek, lau hiru marra, lau, eta gero bi marra, bat marra.
bat marra, gehi. Venga, beste bi aldatitz ezkigu. Hemen jarriko dut. Hemen da, elau marra, eta ebi ebat. Ebi bat. Marra gabe, gehi hauek. Elau eiru, eta aldatzen ez da, ebi ere bai. Beraz, mentxe ditugu zirkuitoaren funtzioak. Nik ez dut marraztu behar. Hau zuentzat uste dut marraztea. Guk eskatuko dugu zirkuito marraztea. Ez du galdu behar hau marrazten. Klasean praktikatuko dugu, edo zantzare bat baduze esango didaztu. Bale, hau izango zen zirkuito hau. Sarrera edo itera guzti hauen menpekotasuna sarrerarekin hau izango zen. Zer gertatzen da orain? Honekin. Bale, zer gertatzen da orain? Honekin. Esaten digute, zerta aktibatu beharko da, hemen baldin badaude, hiru edo lau, haurek enduko dut mentit, baldin badaude, hiru edo lau, sarrera aktibatuta. Hau da, ariketak esaten duena da hause, zeta, begira, hauek, zeta zirkuituaren, bigarren zirkuituaren sarrerak hauesek dira. Ordene, esaten duena hause da, zeta jartzen da batera, hemen baldin badaude, hiru edo lau bat. Hemen bai, hemen ere bai, bai ez, ondo dago, bai. Hemen ere bai, eta hemen ere bai. Daudelako hiru edo lau. Hemen ere bai oraindik, hemen ja ez. Bat, hemen bi bakarrik ere ez, hemen hiru bai, hemen bi ez, bat ez, bi ez, hiru bai, ez, eta ez. Bale, zeta irtirak hause eman beharko zuen kombinazio guzti hauentzat. Behien ja begiratza zuen. Hau ez da egia daula normal bat. Zeren zirkuito honen sarrerak ez daude hemen ordenatuta. Bale, erlazioa badaukagu. Hau sartu dezakegu Karnov batera eta hemen ez dauden kombinazio isa bezala jarri. Eta ondo egin behar dugu zirkuitoa. Baina nik egin behar dudana da egia taula bat egin ondo. Kombinazio guztientzat jarri behar dut batera hiru edo bat baldin badaude, zeruraz badaude, eta beste gauzatxo bat ere egin behar dut. Venga, egin dezagun honen egia taula osoa. Kombinazio guztientza nola funtzionatu beharko duen zirkuito honek. Eta gero zertxo baite aldatu behar diogu, ja. Egia taula berria. Bigarren zirkuitoaren zat. Hemen txin dut. Bai da, ikusten da. Bai, niko. Benezken du behar ditik, edo? Venga, ia. Bigarren zirkuitoaren sarrerak. Dira, zer jarri bai, S1, S2, S3 eta S4. Eta hemen Z. Benetazko egia taula hemen daukagu. Eta diseinatu beharko dugu. Hau jarri beharko da batera, hemen daudenean, hiru edo lau bat. Hau benez, ez, hemen bi bakarrik ere ez, hemen bat ez, hemen ere ez, eta hemen ja, bai, hemen ere ez, berriz, hemen ere ez, eta hemen, bai, ez, bai, eta bai. Horrela ez ba? Bi, hemen hiru bai, hemen bat, tak. Hau izango zen, kombinazio guztientzat, hiru edo lau bat baldin badaude, bi, hiru, lau, bost kombinazio daude, horrelakoak. Bale, pues hau izango zen. Bale, hau, diseinatzen badizu zirkuitu horrelaxe, ondo egin behar dugu. Bale, zen honek funtzionatu behar du, orokorrean oso ondo. Gauza da, zirkuitu dago konektatuta ontara. Eta hemen, adibidez, ez dira ilegatu behar kombinazio batzuk. Hemen izan behar ditugun kombinazioak, hauexek dira. Adibidez, 0, 0, 0, 0, eman beharko du zeta 0 hemen irtera. Baina, egoera honetan, kombinazio hau ez daigu etorri behar. Beraz, jarri dezakegu 0 beharrean, isa bat, simpleago izateko, gure zirkuitoa, isa. 0, 0, 0 bat, 0, 0 ere ez ba, ez dago, beraz, hemen ere, isa jartzen badugu, simpleago geratu behar zaigu. 0, 0 bat 0, 0, 0 bat 0 bai badago, beraz, utziko dugu. 0, 0 bat bat, 0, 0 bat ere ez dago. Hemen akatzen bat egiten badut, zuek zuzenduko zu, bale? 0, 0 bat ez dagoenez, hemen isa jarri zakegu. 0 bat, 0, 0. 0 bat, 0, 0 bai badago, utziko dugu. 0 bat, 0 bat, ere bai. 0 bat bat 0, 0 bat bat 0 ere bai.
0, bat, ere bai. Bat, 0, 0, 0, ere bai. Bat, 0, 0, bat, ere bai. Bat, 0, bat, 0, bat, 0, bat, 0, ere bai. Bat, 0, bat, bat. Bat, 0, bat, 0, bat, bat, ez dut ikusten. Bai, hemen txea dago. Bat, bat, 0, 0. Bat, hori bera, ez dut ikusten. Bat, bat, 0, 0, ez dut ikusten. Bat, bat, 0, 0. Isa jarriko dut. Isa bezala. Eta bat, bat, 0, bat. Bat, bat, ez. Bat, bat, 0, bat. Gaizki egiten badut, ez duek zuzen du, Ez jarri isa. Bat, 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 0, hau badago, eta laurak bat ere bai. Ulertzen zuen. Ondo diseinatuta isa gabe. Baina, egoera, zehatz honetan, kombinazioak ez direnez gertatu behar hemen, isak bezala jarri ditzakegu. Orduan, haunen karnof egiten badegu, zirkuito bere izan behar dugu. Aguazen hau hartzea, honen karnof egin, zirkuitoa ez dut marraztuko, eta zuentzat utziko dut. Orduan hemen, S bat, S bi, S iru, eta S lau. Eta sartu behar ditu, isa, 0 isa, isa, 0 isa. 0, 0, 0 bat. 0, 0, 0 bat. 0, 0, 0 bat. 0, 0, 0 bat. Eta azkenekoak, isa, bat, bat. Isa, bat, bat. Orduen ze bat hartu beharko ditugu hemen. Hau izango zen bat. Eta beste hau. Isa hori esker, multzo hauek handiagoak dira. Eta simpleago beratu behar zaigu. Multzo honen terminoa, S bat, S bi, eta beste honena, S iru, S lau. Z. Gure zirkuito honetan, kombinazio hauek hemendik kenduta, izan behar da S bat, and S bi, or S iru, and S lau. Hau izango zen. Vale. Zirkuito guztia, hau, eta hau. Badoz. Nahiko ariketa interesgarria. Aurrela.